zertan bilakatu den, atzera begirako errepasoa egingo dugu. Baina guk gure bidea egiten jarraitzen dugu. Ia 50 urtez kilometroak antolatzen. Gipuzkoako plazaz plaza ibili gara. Aro berri bat abian jarri zen Euskal Hezkuntza Nazionala aldarrikatzeko. Ibilian buelta. Bide beretik jarraitzen dugu gaur egun ere. Adi beretik ez genuke aukera galdu nahi Ipar Euskal Herrian basoa euskaraz egiteko zein Nafarroa garaian bizirauteko ikastolek daramaten borroka goraipatzeko. Eta aldi berean gure elkartasuna adierazteko. Gure umeek eta gazteek Euskal Herriko edozein tokian biziarren eskubide berdinak izan behar dituzte euskaraz ikasteko. Hauetan guztietan lanean aritu zareten guztioi, voluntarioei, ikasleei, irakasleei, familiei, eta nola ez, kilometroa jaia sortu zuen eta gaur gurekin hemen dugun Josu Erguini. Zuen aleginari esker gaude gaur hemen, kilometroen 50. edizio honen atarian. Izagirre, Maria Pilar Izagirre, Maritxu de Monsoro, Gabi Ezkala, Arantxa Arratibel, Mari Carmen Urdangarín, Inicio Sarriegi, Joseba Urdangarín, Jose Joaquín Lasa, Lisboni Algadondo, Argiber Agirre eta Susana Alarcia. Aurren ez dago ituta. Ni beti izkutuan neoten gaiz. Jendeari esaten zezan behar duen, baino gaur montatu beharko naiz. Saiatuko naiz luzez izaten naizta esan badidate ordu erdi egon daitekela itzotu. Gaura, Beneditarretara, eta ikasi nuen 5 urtetan. Eta txistu jo nun, Manuelenea joaten nintzen, eta asko gozatu dut herri hau, eta gero kilometroak sortu zanean, plazerra hundi izan zen, Beasain eta Lazkao berriro elkarrekin sentitzea eta bizitzea. Baina, bueno, ze arraio nondik etorri zen ideia hau. Ideia hau sortu zen, Estatu Batuetan, kasualitatez ni han egon nintzen urte batean. 1979, 17 urte nituen ordun. Eta mediku batek asmatu zuen ideia bat dirua lortzeko inguru hartan, Kalifornia hegoan, San Diego inguruan eta Tijuana, mugaz bestalde, jende pobrek asko zeon eta medikuntza laguntzarik ez zeukaten. Orduan berak kilometroak Walk for Mankind gizarteari buruzko ibilaldia egin zuen dirua lortzeko, ospitalak eraikitzeko eta bar. Sistema bat gauzatzea hori egiteko. Eta kilometroak garai hartan administratiboki oso komplikatu ezan. Persona bakoitzak, eta ez bakarrik instituzioak, baizik eta personak, eta ideia zen personak izatea, gaztek izatea, lana egingo zutena diru hori biltzeko. Eta orduan, beraiez zeukatzen paper bat, eta paper hortan zuetako batzuk akordauko zate hortaz, bilatu behar zuten nork emate zien 5 pesta, 3 pesta, lortze zitunak eta 5 lortzea kilometro bakoitzeko.